Laizter arte txapeldunak. Kaixo lagunok, egunero irakurri, baina... Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, Kaixo lagunak, zer modu zaudete? Ni hementxe nago nire txakurtxoa zaintzen baserrian. Aizue, gogoratu gure hitzak. Begira, Gora Elgoibarko eskola! Gora gu! Eta laizter, elkarrekin egongo gara, bale? Muxo bat! Kaixo neska mutilak, zelan zabiltzate? Buenoku, ondarrutik, beiratu ondarru. Ondarrutik, musu, handi bat, zuentzako guztiontzako, eta gora, Elgoibarko herri eskola. Kaixo ikasle, guraso lagun, ta irakaslegoari. Gure etxetik begira gaude, gertatzen ari denari. Zuen etxetan egun hauetan, eman irudimenari. Bide honetik goazelako, zuek eutsi esperantzari. Uste baino lehen egongo gera, geletan pozez kantari. Bueno, animo danoi, da ber, azkar elkarrik usteko moungean. Gora Elgoibarko herri eskolea. Haupa txapeldunak, etxeko itxialdi hau luzarorako doia. Baina denon artean aurrera egingo diogu, bale? Eutsi horri. Ikasleken konexioa! Konexioa! Bai, txapeldunak? Bueno, hemen dakazue volumena! Salto bat eman, txalo bi orain, sudurra ikutuaz, euskara hauan. Gora euskara, gora Josefina Zorgina. Bezarkada handi bat, eta musu erraldoi bat denontzako. Kusi arte. Ta berriz izango gara, zoriontsu, Elgoibarko herri eskolan. Kaixo, bueno, animo danoi, zuek baizariela beletako txapeldunak eta musu erraldoi bat. Laster arte! Kaixo ekipo, luzea egiten ari da hau, baina laster eskolan ikusiko gara. Musu potolo bat guztiontzat. Good afternoon. Asmatzen duzen hor naizen. Hainbeste email irakurrita aurpegi hau gelditu zait. Ea laizter elkar ikusten dugun. Gabon danoi! Zuek ere, mutriku bezala egunero txalo egin bai!
Aupa, Elgoibarko herri eskola! Kaixo, zer modu zaudete? Espero dut denok ondo egotea. Aspaldi, musurik eman gabe gaude. Nik hemendik musu handi bat eta bezarkada erraldoi bat. Laizter, gure geletan elkartuko gara. Aupa Elgoibarko herri eskola! Kaixo lagunak, etxean geratuta, birusa geldituko dugu. Eman egurra! Gora gure herri eskola! Kaixo lagunak, zer modu zabiltzate? Nik bideo muntaia egitea nahi nuen, baina ez dut lortu. Beraz, hemen doan nire aportazioa. Zertan zabiltzate? Ni egun batzuetan, telelanean. Beste batzuetan, liburu bat hartu eta irakurtzen. Telebista eta series berdinak ere ikusten saiatzen naiz, baina aspertu egiten naiz. Eta, noski, familia eta lagunekin kontaktuan. Bueno, ea guztia boskar pasatzen den, eta berriro ere, Elgoibarko herri eskolan elkar ikusten dugun. Muso handi bat guztiontzat. Kaixo lagunak, egoera berri honek gure errutina aldatzera behartu gaitu. Hala ere, nire ustez, ezin dugu aukera galdu gauza berriak egiten ikasteko. Gure etxean adibidez, 2 egunetik behin ogia egiten dugu. Animo asko eta muitu potolo bat. Laster ikustea espero. Kaixo, zer moduz? Ikusten duzutenez, hemen nago joku berri bat prestatzen. Ea laster elkarri ikusten garen. Musuak, agur! Kaixo lagunok! Bueno, badira jagun batzuk etxian gaudela, eta egitza da nik ere zuen parti hartzen dutela, zuen aurpegixak eta zuen irreparre horiek ikusteko. Baina, bueno, laster pasatuko da, eta laster ikusiko gara gure herri eskolan. Antxen dakagula, gure zain. Animo herri eskola! Kaixo, ni koko naiz eta laguntxo bat ekarri dut. Untxi, etorri! Kaixo, koko! Kaixo, hemen zaudete! Kaixo, neska mutilak! Ze moduz? Ondo, gu ere, badakit, aitatxo eta matxoki, gauza pila bat egiten ari zaretela. Segi horrela, eta ondo pasatu. Laizter, laguntxoekin, Elgoibarko eskolan elkar ikusiko dugu. Eta orain sorpresatxo bat, etorri! Eta nire partez ere. Laizter arte, agur! Kaixo kuadrilla, hemen Azkoititik, Andereño Ana, zuekin. Badakizute zer, egun hauetan, eskolako mantala erantzi, eta, etxeko batoia jantzi. Hurrengoan, elkarrekin jantziko dugu eskolako mantala. Aupa txampiko neskamutilak, aupa Elgoibarko eskola! Kaixo, zer modu zaudete, txurro eta txokolate? Ni naizela, Ez dakit nitaz gogoratuko zeraten. Izan ere, horren beste egun etxian,
txapeldu batzu zerate, Bueno, ni pila bat gogoratzen naiz zuekin, eta irrikita nago berriz elkar ikusteko. Oraindik egun batzuk etxean egin beharko ditugu, baina lasai iritsiko dugunak bai horixe. Eta bitartean, pila bat jolastu etxekoekin. Muxu potolo bat, agur! Patxi! Aspertuta nagok, zertan ari aiz? Arrezan panderoa eta trikitisa joko geniat. Bitxori, ingo aldeinagu kirol pixka bat. Txaloen ordua da. Gaurkoan, haur eta gaztetxo txapeldun guztientzat. Kaixo kuadrilla, animo, laizter gara berriro elkarrekin, eta bitartean, erabili irudimena. Bai, arratzaldeon, hombre, bai, zuekin nahi nunitzekin. Bai, deban, bueno, euria berriz ere. Baina, badakizue, euria ondoren, ekaitza ondoren, beti eguzki xateatzen da. Bai, venga, animo ba, musu handi badenontzako. Agur kuadrilla. Ai, eurixa. Eurixa da. Turururu. Kaixo lagunak, aprobetxatu denbora hau, familiarekin disfrutatzeko. Aban eskamutiak, ontxe etxian tokatzen jaku egotia, baina, zuez jarraitu horrela, disfrutatzen familiakin, etxeko lanak iten eta forma mantentzen. Animo eta laizter arte. Agur! Kaixo kuadrilla, hemendik etxetik hitz egiten nago zuekin, ezin dugu elkarri ikusi eta. Baina, hori ere ailegatuko da laster. Herri eskolan elkartuko gara, antxe goxo danok, jolasian eta posarren. Bai, musuak ordura arte, eta badakizue lan pizkat, ondo pasau, familiakin egon, eta eutxi, lasterra llegatuko da eguna eta. Musua! Kaixo kuadrilla, zer moduz? Ni ere etxean. Eta orain, zuen txanda. Gabon denori, zer moduz zaudete? Ni hemen zue bezala, etxean, baina elkarri mimoak emate. Oso ondo segi, eta beste bat arte, musu, agur. Eskamutiok, zer modu zaudete? Ni hemen nago pixka bat egunean zer bidali dizkidaten lanak begiratzen. Ondo gozarete danok, ezta? Hori espero dut, horrela segi behar dugu. Gutxiago geratzen zaigu elkarri ikusteko. Animo eta eutxe goiari,
Kaixo, besarkada bat herri eskolako familia osatzen dugun guztioi. Bueno, ikusten duzu hemen itxialdi honetan etxean itzal batzuk eginez, dantza pixkatxo luzaketa, kanasketa egitetak eta bar. Bueno, espero dut egoera ahalik eta azkarren pasa dedila eta ea berriro ere elkar ikusteko aukera dugun herri eskolan, han patioan, jolasean, ustaiekin, baloiekin, sokekin, ariketak egiten eta aritzeko. Bueno, ondo izan eta laster arte. Agur guztioi! Hello everybody, how are you? Bueno, egunak aurrera doaz eta etxean egon behar gara. Baina, gero eta gutxiago falta da elkarrekin egoteko. Bitartean, kiss. And enjoy these days. Goodbye! Ausartak beti aurrera goa. Kaixo egunon, zer moduz? Gu hemen etxean, mai jolasekin atope gabiltza. Venga, animo, denon artean, koronavirusari irabazi aldiogula eta... Gora! Zer moduz zaudete? Ondo. Gu, ondo. Hemen gabiz, gauza pila bat egiten. Marrasten, eskulanak egiten, dantzan, abesten, eta... Eta zirkua eta idatzi. Dantzerki egiten baita. Bueno, seguru nago zuek ere gauza pila bat egiten adiko zaretera. Muxo, handi bat eta laster arte. Laster, Elgoibarko herri eskolan ikusiko gara. Agur! Kaixo lagunok, zer modu zaudete? Beno ikusten duzute, deno bezala ni ere etxean nago. Gauza batzuk eginez irakurri, yoga pizkatxo bat, eta bar. Eta ni jantokikoa naizenez, esango dizue, jantokiko hainbat janari, falta motatzen dituela, adibidez, makarroiak tomatearekin, eta gaztarekin, eta baita ere lentejak oso gozoak dira. Bueno, seguro nago zuek ere hainbat gauza falta motako duzuela. Eta bezerik gabe, berala elkarri ikusiko dugu. Musu potolo bat. Aupa ekipo, ze museate? Bueno, ni hementxe zuek bezala etxian, eta umore on pixkatekin, bestela hau ezin da pasa. Bueno, ondo segi, animo danoi, eta gauzatxo bat, ostiralian oporrak hartzaitugu. Toma! Bueno, musu pila bat, bakoitzak bat hartu dezala bintzat, eta bueltakuan egongo gea, bale? Aio! Kaixo, neska mutilok, gaur, martxoak 31 da. 19 egun daramatzagu etxean sartuta. Hori bai, familia giroan. Esatea, eroi batzu zaretela. Nor bezala? Spiderman bezala. Baina badakizue, egun bat gutxiago daukagu, berriro laster elkar ikusteko. Gora Elgoibarko herri eskola. Musu handi bat denontzak. Agur, laster arte! Kaixo kuadrilla, zer modu zaudete? Ni zuek ikusteko irrikitan. Ea azkar egisten den eguna, musu potolo bat. Gerau. Dena ondo aterako da, eutzi goiari. Hi guys, how are you doing? Aprobetxatu egun hauek familikokin jolasteko, dantzatzeko, margotzeko eta abesteko ere bai. Do you remember? Look and say and clap with me. Are you ready? 1, 2, 3. Milk. Broccoli. Bananas. Bueno, musu eta besarkada pila danontzako eta laster ikusiko da, bale? Bye bye, see you! Neska mutilak, ze modu zabiltzate? Gu zuek ikusteko gogoarekin. Dena ondo aterako da eta laster ikusiko dugu elkar. Animo! 1 and 2. Lu, what can I do? Copy me.
You can do it too. Wash, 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 wash. Come on, wash, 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 wash. Now, read, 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 read. Come on, read, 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 read. Right, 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 right. Come on, come on. Right, right. And now, draw, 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 draw. And now, cut, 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 cut. And now, cook, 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 cook. Or sing, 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 sing. And dance, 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 dance. Kiss, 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 kiss. You saw how many things we did? You can do in English, okay? Enjoy your stay at home and see you soon. Bye-bye, bye-bye. Bye. Etxetik irten ezin garela, medikuek esan dutena da, ezin dela inor gure eskolara joan. Kendu zure pijama eta jantzi kirotrakak egunero dantzatu behar dugula, elkartuko garela berriz azkar batean, herri eskola